Kaixo, aspaldiko partez, somos aizelotxa. Bueno, grabatzen nahi naiz, eta ez kamiseta berria dudalako. Horregatik ere bai, pixka. Biko, dira loreak, baina dira bandera bisexualaren koloreak, ez? Arroxa, morea, eta urdina. Eta iruditzen dut, zoragarria. Baina grabatzen ari naiz, zerbait berria erosi dudalako eta unboxing nahi dudalako. Orduan, hemen txedakat kutxa, bai? Irekiko dut, beti bezala itxoen, esku batekin ezin nun, eta hori esan nun beti bezala, irekikoet gaizki esku batekin, baina ez. Tzen, ara, ups. Bueno, eskerrik asko. Eta, bitu ez, txikia den. Erosi ditut, bale, ximaz. Mikrofonuak, aizue, kutsak irekitzea, gero eta zailagoa da. Laguntza bardet. Ireki dugu, haupagu. Eta kontua da, kontu handiz irekiko dut, orain bai, ze hau pixka bat delikatua bada. Ia ba. Bitxo, ze funda bat datorkigu, hau ja utxik dago, bale? Enaiz oso ona egiten unboxingak. Eta ezakit nola funtzionatukoan funda eta nahiko txarra naiz. Bale, ba ez da munduko beste zer. Osea, funda bat da, oso ondo. Eta hemen, zutik nago gainera. Ai, bela uniko zobeto. Ez dakit nolen zuten denoain, baina bueno. Bitxo, hemen ditugu 3 funda, ados, baina 2 mikrofono bakarrik dira, Orduan, bueno, funda edo, bai, soinurako, bai. Eta kontua da, txikixiak dira, eta honekin, arropan edo jartzen dira, eta hauek dira mikrofonoak, bai? Eta hau da, errezeptorea. Ikusi bat duzue aurreko bideoa, Iruñe Goiatz eta Irurokari ginen hitz egiten eta horrelakoak genituen, baina horiek ziren Iruñerenak. Eta nik orain erosi ditut, eta saiatuko naiz orain konfiguratzen, eta ea, bideoa grabatu dezakedan honekin. Bueno, ez, ze ez dute bateriarik, baina, etortzen zaigu, bai, hau konektatzeko mikrofonoa, eta hau konektatzen dugu ordenagailuan, mobilean edo denerakoa, rezeptorea, bai, eta wifi bidez konektatzen da bi hauekin edo bakar batekin, eta bilak kanal berean grabatzen ditu. Aurreko bideoan konturatu nintzen, batek grabatzen zuela ezkerreko kanala, eta beste batek eskuinekoa, hoi ez dakit konfiguratu daitekeen, hemen instrukzioetan jarriko dudana, eta etortzen dira baita ere kableak ere etortzen dira. Kargatzeko. 3 kable, ez 2 kable? 3 kable. Bixe, hoi besteik ez etortzen, orduan, bueno. Hemendikan aurrera, imaginatzen dut, bideoak honekin grabatuko dituela, horretarako erosi ditut, eta horrek esan nahi du, akaso, bideo gehiago grabatuko ditu dara. Bueno, unboxing motza, ze ez dago askoz ere gehiago ikusteko, eta jarriko ditut kargatzen, eta kaso gero gauian edo, probatuko ditut, ia zer mozen zuten dian. Kaixo, bueno, ja ez da, gaua da. Eta oaintxe iritsi naiz etxea, bateria bat zekaten, orduan besteik gabe, hemen txeakat monstru hau, baina oaintxe bertan, oaindikan entzuten ari zarete mobila, beraz. Ja ez da, aldaketa indegu, orain bai, orain entzuten ari zarete zera, ez dat klaketarik egin. Kontua da, kable bat behar dudala, mikrofonoa mugikorrera konektatzeko, eta zakat kable hori, orduan, hain naiz grabatzen audioa ordenagailutik eta bideoa mobiletik, ze kamerarik ere ez dakat, hemen dirurik ez dakago. Orduan, bueno, sinkronizatzeko, klaketa bain, ara, total. Hoxe, ez dakit desberdintasuna nabaitzen dezuen, espero ez baietz, alere uste dut desberdintasun nagusia izango dela kaletikan, urruti datu ezaket, haizeak antzelatuko du denelakoa, orduan. Ni behintzat, egindako probekin nahiko gustora nago, eta ikusiko dugu, dana da saltxeatzea, orain ere grabatzen nahi naiz programa kutre batekin. Seguraski audioa hobeto grabatzeko beste programarik topatu beharko nuke, eta baina, hau proba besterik ez da, ze oaintxe hasi da nire txiki abentura sentitzen ez pixkat, arraro da ez, pixo gehiagi daka, agian, alboan jarri beharko nuke, ez dakit, hau esan da, banua, jasokoet dena, eta beste un batean nengo gara elkarrekin, bai? Ale, gero arte, agur.